Atea beste, kalimotxo bat eta hone ardo pixka gehi egota favorez. Nahikoa dela uste dut. Zer izaude, jo, jarri hoi. Kaixo, neko zara, ezta? Bai, alaxen iz, jarri zu behire kalimotxo bat. Ez dut nahi. Barrandarako prest, ezta? Ez dut alkoholik edaten. Atera, ba, bi trago, zeren zei zaude? Ez dudala nahi esan dizut. Lasai, niretzat dira. Baina- Aizu hor, atzeko maian zaude, ezta? Bai, hala da. Esaten un banizu, aurpegi ezagun egiten zitzaidela. Venga, katxarra horiek, seguru ez duzula ezer hartunek, gaur dena nik ordaintzen dut, Barkatu, baina... Bai, badaki zer esan behar didazun, ondo pasatzeko ez da hola alkohola edan beharrik, ezta? Bai, hori horrela da, baina nik... Bai, eta kriston atxurra harrapatu gabe, ikeragarri ondo pasa daitekeela, ezta? Hori ere horrela da, baina nik esan nahi dizutana Bai, da. eta nik ere gauzatxo bat esan nahi dizut. Beira, ostiraletan dena ematera ateratzen naiz. Ba, gaur aste artea da. Aste artea. Bai, eta arratsaleko 3 dira. Zer? Eta gure mahaiko zerbitzaria ere bazara. Eta gure edari guztiak edan dituzu jada. Baita tabernan dauden gainontzekoenak ere. Zu lasai, nahi dituzun trago guztiak jarriko dizkitzut. Baina ziur egon gero kontua nagusiari pasako diodala zure nominatik kobra dezan.